Goiko plazan, liberal batzuk kale txikin barrena ies egingo dute. Baina beste batzuk, ingeles, irlandar eta eskoziarrak tarteko, elizan babesa bilatuko dute, han salbu direlakoak. Eta errenditu egingo dira. Baina karlistek eta bereziki hainbeste sufritutako herritarrek ez diete barkatu. Egun horretan, 1937ko irailaren 14an, hildakoak 600 eta 800 bitarte izan ziren Andoaingo kaleetan. Gehienak Isabel Bigarrenaren aldeko liberalak.